Euskal dantza tradizionala arbasoengandik transmititzen joan den ohitura izan da urte askoan. Plazako erromeriak ziren horren islada. Baina urteekin ohiturak aldatuz joan dira eta egun geroz eta jende gutxiago aritzen da plazetan. Hori ikusita, Bizkaiko Aiko dantza taldeak dantzari ibiltaria izeneko egitasmoa antolatu du. Dantza tradizionalak irakasteko eta bultzatzeko asmoz. Hasieratik igual argi genuken kontu bazan, hori, dantzaldi ekas batera, eta musika talde bat izatetik aparte jotzeko eta irakatsi egin behar zala, ez? Gauza biak ustartuta burbet, ez? Burbet helduek, eredu izan behar dugulako ez, omentzako ez. Helduek dantzan espadu egiten, arpelik gabiz, umeari dantzan irakasten, ez? Gure ideia ez da umeak ezin doriela jantzarik egin. Baizik eta sarritan umeen gauza bat bihurtzen dela, ume irakasteko eta heldu irakusteko ez dugule bardin irakasten, eta ona dela umeak helduek jantzan ikustez, ez bere ez tekie eredu hori ez modelo hori, ez? Tailerretan parte hartzen dutenei dantzan ikasteko edota hobetzeko oinarrizko ezagutza eskainiko zaie. Ez da, hau horrela egin behar da, eta ondo dago eta beste txarto dago hau zuzena okerra ez, gure proposamena jaurtitzen dugulan, jentearentzat, eta gure dagoenak hartu dagiela. Ikasketa prozesua bera erakargarri egin nahi dugu, ludikotasun hori berreskuratu, noberan akatzak eta usokoanak azbar egin. Orduan ez da bakarrik ikastaroa ondo dantzan ikasteko edo dantza honik ikasteko edo besta, ez? Aprobado, ez. Egotea eta egitea eta disfrutetea hor egon da. Dantzatzeko eta dantzan ikasteko moduak aldatu direla uste dute Aiko taldekoek. Plazetako ohiturak alduta, bestelako ikasketa moduak planteatzen dituzte. 21. mendean, ez dugu plazan ikasten gehienetan. Igual batek, ondino gure erromerien bat, edo kalean egiten erromerietan ikasileik ez da, baina egia da beste modu bat ere ikasten dugu. Eta horregaiti, ikastaroen eta tailerren planteamendu hori, ez da Euskal Herrian lehengo biderrez tailerrak eta ikastaroa planteetan dira, bai ikusten dugu, hori zingitikela bidea, ez? Plazakoa eta etxekoa galdu indalako. Ez esarriten, dantza asko ez dauenak edo ohiturarik ez daukana lotzatu iten da plazan. Elitik holan izin beharko, baina holan pasetan da askotan. Demoten dugu igual, tailerrera zatozenean apurtzuet hurbiltzeko errezagoa dela, eta neu gehiago naz, eta gero errezagoa dela sartzea, ez da? Lotsak albo batera utzita, dantzaz gozatzeko eta ondo pasatzeko aukera paregabea eskaintzen dute antolatzaileek. Gehiago edo gutxiago, okerrago edo beto, baina guztiok omen dakigu dantzatzen. Gure aitita mamaritzakien buruti sartuko lotzen mongotxea, izatez plaza joaten ziren lagunekaz egoteko eta nobioa topetako. Baina egia da batzutan rol bat edo hartzen dugula, ez? Ezke nik ez dakit dantzan, ez dakigu zabaitiz, benetan mundu guztiak daki dantzan, eta mundu guztiak gai da, erritmora, musika entzun da, mogituko, txikitxerik iterik hasten gara hori egiten. Baina rol hori hartu dugu askotan, eta hori ebe bai igual apurtzen laguntzeko, ez da? Ze behin mugitzen hasten zarenean, basoaz, kantetan hasten zarenean moduen orden izildu barik.